Emakume ez da jaiotzen, egiten da. Ezein destino biologikok, psikikok, ekonomikok ez du definitzen gizaki emeak gizartean duen irudia. Zibilizazio osoak sortzen du. Gaurkotasunik galdu ez duen gogoeta hau 1959koa da. Simone de Beauvoirrek idatzi zuen bigarren sexua izeneko saiakera liburuan. Filosofoa, saiakera idazlea, novelagilea, idazlea, kazetaria, hori guztia izan zen Beauvoir. Gaur egun feminismo garaikidearen oinarrian dauden hainbat ideia garatu zituelako ezagutzen dugu nagusiki. Baina nor izan zen Beauvoir? Zer dakigu bere bizitzaz? 1908an jaio zen Parisen, familia aberats eta katoliko baten babesean. 15 urterako bazekien idazle izan nahi zuela, eta sinestuna izateari utzia zion dagoeneko. Sorbonako unibertsitatean ikasi zuen filosofia Parisen. Garaiko intelektual ugari ezagutu zituen bertan, baita Jean-Paul Sartre ere. Bizitza osoan zehar bidelagun izango zuen pentsalaria. 1959an bigarren sexua liburua kaleratu zuen. Eta bere burua oraindik feministatzat ezpazuen ere, mundu zabaleko emakumeen aldeko borrokaren oinarri bilakatu zen. Bigarren mundu gerrak eragin handia izan zuen pentsalariaren bizitzan. Jarrera apolitikoa alboratu, eta gaur egun esango genukeen moduan, garaiko gatazka politikoetan bustitzen hasi zen Beauvoir. 70ko hamarkadan esaterako, abortuaren despenalizazioaren aldeko Choisir mugimendua sortu zuen. Choisirek aukeratu esan nahi du frantsesez. 1986an hiltzen. Hori bai, bere eleberri, saiakera eta memoria liburuetan, gaurdainoko oihartzuna duten hainbat gogoeta utzita. Simone de Beauvoirren pentsamenduaren oinarrian dagoen korrontea existentzialismoa da. Edo zehatzago esan da, existentzialismo ateoa, oinarri teologikorik ez duena. Korronte horren arabera, gizakia ez dago aurrez determinatua inongo doktrina filosofiko edo moralengatik. Bizitzak eta munduak ez dute berezko zentzurik, baina norberak berea eman diezaioke. Edo are gehiago, eman behar dio bizitza autentikoa bizi nahi badu. Gizakia askea da, eta ondorioz, kondenatuta dago etengabe hautatzera. Eta horren bestez, haren erabakien arduraduna ere bada. Hautuekin eta ekintzekin erabakitzen du zer nolako pertsona izan nahi duen eta zer nolako gizarte mota nahi duen eraiki. Akabo aitzakiak ohituretan biologian edo dena delakoan bilatzea. Existentzialismotik edantzuen hortaz Simone de Beauvoirrek. Bere bizipenak oso presente zituela garatu zuen haren pentsamendua, gogo eta filosofikoa, zientifikoa eta literaturemaria uztartuz. 5 ideia nagusitan labur daiteke. 1. Aske izateko aske nahi eta egin. Beauvoirren ustez, askatasuna kokatua edo situatua da beti. Pertsona konkretu bakoitzean gauzatzen da, testu inguru zehatz batek baldintzatua. Hala, norbanako guztiek ez dituzte beren askatasuna garatu eta beren bizi proiektu propioak gauzatzeko aukera berdinak. Adibidez, esklaboak ez ditu jaunaren aukera berdinak, eta emakumezkoak ere ez gizonezkoarenak. Horren aurrean, gizakiak une oro bere eta besteen askatasuna eraiki zabaldu eta borrokatu behar du. Beauvoirren esanetan, askatasunari muzin egitea gizatasunari berari uko egitea da. 2. Gizatasuna ambiguoa da. Gizakiak izaera kontraesankorra berezkoa du. Animalia izan nahi ez duen animalia da. Gaurkotasunean bezain beste bizi da lehen aldiaren eta etorkizunaren artean. Norbanakoa da, baina kolektiboa, besteekiko harremanean eraikitzen baita. Bikoiztasun horiek aitortu eta pentsatu egiten ditu Beauvoirrek, eta gure pentsamendu europarraren ideia bitarrak elkarrizketan jarri eta batu nahi ditu. Bizitza eta heriotza, gorputza eta adimena, natura eta kultura, gizona eta emakumea. 2 muturretan oinarritutako eskema horiek berrikusi eta birpentsatzeko bidea zabaltzen du. 3. Emakume egiten da. Gizakia, gizona edo emakumea aldez aurretik definitzeko saiakerak baztertzen ditu. Dela ekonomiatik, dela psikologiatik, dela biologiatik. Bizitzari eta ondorioz kontzeptuei eginez ematen zaie esanahia, norbere eta gizarte marko zehatzen arabera. Kanpotik eta barrutik eginez. Ez dago izate naturalik, berezkorik. Ez dago zapalkuntza edo privilegio naturalik.
Eta horren bestez izate botere egitura eta posizioiek kulturalak diren heinean aldagarriak dira. Judu, beltz, euskaldun, ez da jaiotzen, egiten da. Gizarteak, testuinguruak eta norbere erabakiek egiten dute, eta baita emakume ere. 4. Bestetasunaren filosofia. Beauvoirrek bestetasunaren kategoria erabiltzen du emakumeen lekua mundu maskulino honetan azaltzeko. Proiektu askea garatzeko norbere burua ez da nahikoa, gizakiok geure burua besteekiko harremanean garatzen dugu. Norberaren eta bestearen arteko harremana bi eratakoa izan daiteke. Parez-pareko harremana bada, bi norabidetakoa izango da aitortza, eta biak aberastuko ditu. Bestetasunezkoa bada aldiz, jabea eta esklaboarena bezalaxe, ez da aitortzarik izango. Bestea beti definituko da batarekiko erlazioan, eta haren begietatik ezagutuko du mundua zein bere burua. Jabea izango da nor, subjektu, esklaboa aldiz, bestea, objektua. Hori da Beauvoirren hitzetan emakumearekin gertatzen dena. Gizona subjektua da, emakumea aldiz, bestea. Gaur egungo kirol albistegietan aurki dezakegu horren adibidea. Gizonezkoen kirola da. Emakumezkoen kirola aldiz azpi kategoria bat, bestea, emakumezkoen kirola. 5. Aniztasunaren pentsamendua. Desberdintasunak berdintasunean. Aniztasunari erreparatuta, Beauvoirrek bi ideia kontrai hartzen ditu. Batetik, logika zapaltzaile eta imperialistakoa, berdintasuna desberdintasunean. Desberdinak diren hoiei, nolabaiteko berdintasun teorikoa onartzen zaie, baina baldintza errealei dagokienean, zokoratuta mantentzen dira. Bestetik esaldiari buelta ematea aldarrikatzen du pentsalariak, desberdintasuna berdintasunean bihurtuz. Esaldi horretatik abiatuta, desberdintasunak parez pare, berdinetik berdinera, eta oinarritik aintzat hartuko dituen pentsamendu bat garatzen du. Funtsean, hori izan daiteke gaur egun zapalkuntza anitzak kontuan hartuz, jardun nahi duen egiteko modu intersekzionalaren oinarria. Kontzeptu hoiek guztiak gaur egungo mundua ulertu eta aztertzeko erabiltzen ditugu oraindik. Horregatik dago Simone de Beauvoir, 20. mendeko pentsalari esanguratsuenen artean, eta izan zuen etorkizunera begira jartzeko abilezia ere. Sexuen artean bestelako harreman haragizko eta afektiboak sortuko dira, guretzat ezin igarrizkoak. 70 urte baino gehiago joan direnean asmatu zuela esan genezake, edo irudikatu ezin ditugun harremanak sortzeko daude oraindik.